Txemak alde ginez gero, gaur egiten dut ametzen bat eta esnatxerakoan, oraindik, antxonen arnasa pausatua baldin bada eta zazpiterdiak joak ez badira ametsaren detaileak ordenatu egiten ditut. Pitiginaren kontua oraindik zertan zegoen erabaki baino lehen esnatu egin naiz. Antxonek estula egin du, ez estarrikoa, sakona baizik oraindik ez saio katarroa erabatzen datu. Ama izateko disiplinaren lehen ikastaldia. Estul batek, trompeta batek, baino soinu gehiago egiten du. Pusker batek, trumoi batek, baino sarata handiagoa. Ama izateko disiplina gogorra izan da niretzat. Azolaga bekeria guztiak antxonen iribarre baten truke disiplina gogor bat doain miresgai barru batzuk lortuko badituk. Apaltasuna, sarmantasuna eta doain hauek lortzen ez badituzu jarrai, ez etxi. Bestela ez duzu bizitzaren posa dastatzerik izango. Estula dula eginda gero, arnasa, ez zaio, erabat paisatu, pausatu. Jaiki eta komunera. Gorputza txukundu, ea kobratzerakoan erosten dudan zelulitizaren kontrako zaboia. Gaur gauean, aurra, oheratu eta gero, burua garbitu beharko dut. Pelukeriara, joatea, ere ez litzateke zorakeria. Azetximak, ama, ilea, zimela duzu. Sortxiak laurden gutxu. Gutxi. Aurpegian, krema eman. Zuritasun fresko hau nire barruan sardadin loaren bero mikatsa usa desan. Aurpegia leun leun edukitzeko da. Panpos, baina ema zurea beti suabe dago. Zure ama zaharra nekatuta dago, panpos, Zu ez zaharra, zu berria zara. Gauean dutxatuko naiz. Ea, noiz datorkidan hilekoa. Galtzak jarriko ditut gaur, Zangoetako bizarrak lusegiak daudeta.